Mesedez, Manu eta Inigo. Hondarribian, kuadrillen arteko olimpiadak ospatzen dira bestero. Olimpiada hauek, pretextu bat besterik ez dira gazteen arteko harremana, elkarlana eta adiskitasuna sustatzen du. Baina Euskaldunon lehiatzeko grinak ezagunak dira nonahi. Edozein euskeriak ematen digu lehiarako parada. Kontua da, zuek biok, olimpiadetan parte hartzen duzuen kuadrilla bereko bi adiskidez zaretela. Inigo, zure izanari jarraiki, beti irabazi nahian sabiltza, kosta da kosta. Manu, zuri ordea, lehiaketak ez dizu gehiagin porta. Zu ligatzeko asmotan inskribatu zinen. Gaurko froga hasi berri da. Eta Inigo, ikusi duzu, Manuk ez duela fundamenturik egiten. Arelioarekin ligatu nahian bai da. Inigo hasita, Iruna berzo, amarako txikia. Sukaldearen bueltan, gaurko iskan bidea, zartari eta guzi, hemen da kuadrilla, tazu hortxe bazoaz, neska baten bila, zu patata bat zera, tarrautz biribila, etzerate izango patata tortilla, etzerate izango patata tortilla. Barre vuelto izaten bakara gustora, neri etzait inporta zein den zuen froga, aurrera eta atzera, bera eta gora, zuentzat inbertitzen ari naiz denbora, eurak zertan dabiltzan kontrolatzeko da, eurak zertan dabiltzan kontrolatzeko da. Joan baina etorri, zu bueltan atzera, informazio hori ekarri zetxera, taldeko izan ezkero asko ze hobeda, puntua ezpada lortzen amestu antzera, zu arrautza utxilatza bihurtuko zera, zu arrautza utxilatza bihurtuko zera. Ni beti arrautzen bueltan, ta beti epela, enintzaken eroni izango bestela, baina aklara zaitez Inigo aldela, hemen geratzen banaiz diozun bezala, esaten didazue traban nagoela, esaten didazue traban nagoela.
baita guk degun erronka, ta horregatik gabiltz hain txutxen borroka. Ez dugu onartuko gaurkoan porrota, txalupatikan hartu idearen soka, estorbo egiten du nauretara bota. Estorbo egiten duna uretara bota. Zer egin dizut banik hori esan zenezan, hobetu zu lasaitu eguskitan etzan, ni berriro banoa hortik oiden gisan, eta zuek ez zaitezte hain alperrak izan, ta itzuliko naizen ezin dizut esan, ta itzuliko